Hor Ane dago kalean gaueko 12etan, lanetik etxerako bueltan. Gaur gehiago gelditu da lanean diru extra bat lortzeko. Lasterbide bat hartu du, azkarrago iristeko bere etxera. Beldur pixkot du, pertsonen pausak entzuten dituelako, baina aurrera segitzen du. Aurrera segitzen duenean beldur gehiago sentitzen du, geroz eta azkarrago entzuten dira pausoak. 5 minutu eta gero, 3 gizonek eskutik hartzen dute Ane, eta horietako gizon bat hauxe esaten du. Nora zoaz neskako polita? Anek ez du ezer esaten. Beldur asko du, eta ez daki zer egin. Eta segundu batzuk eta gero, beste 2 gizon jotzen dute eta lurrean uzten dutenean korrika hasten dira. Korrikan dauden bitartean polizia hortik pasatzen da. Polizia dator ezkutatu. Makurtzen dira 3 gizonak, baina hala ere poliziek aurkitu egiten dituzte eta kartzelara eramaten dituzte. Azkenean polizia Ane deitzen dute testiguen errekonozimendua egiteko eta Anek 3 gizonak seinalatzen ditu beldurra gainditu duela erakusteko.